Hemen gauden ta postutzen naiz, heldu zaretela garaiz. Ta ze ondo, zelan dijua, eskuarteko tragua. Lautarima gainean, gaur labila erdian, ta zuek guri begira. Kanutoa eskuetan, putzada batekin putz. Berehala hasiko da, ta berriz izango gara. Finalean, zazpikatu gaztetxean. Bertsolari bat bazen, mutil jatorra bera. Poesiaren egoak, sentimenduzko bertsoak nator gaur kantatzera. Labila nau kantari, ta nervios josia. Baina ondo ikasten dena, sekula ez da problema, ondo bada ikasia. Ikasia. Naiz aitor, zeraieta, aldezarreko hartzaia. Ongi etorri zaiora, ez aitezte joan inora. Zuentzat dut plan bikaina. Eta ze pasada, barretan gara, hortarako elkorri gara labilara. Eta ze sorpresa, gaurkoa bada eneza, behar du nik gaur, oin zuen babesa. Gora bertso erronda! Gora bertso erronda! Astiro, astiro, oso astiro, egingo do temperatura igo, kanaiz kantatzen dudan oso aldiro, finalean ikusiko gara berriro. Guazen lagunok, amets betean, asteroko erronda jarraitzeran. Orain badakit, nongo zuloan, dagoen Bilborik ederrenan. Amototik Bilbora aldea da, baina hemen beba dauke altxorre eder bat. Jendaurrean lehen aldia gaur izango dut nik, tabarruan badauka sobako lotxarik. Damutzen hasi naiz baina egin dezagun, guazen. Menditik urten eta santutxura heldu, ta bertso eskola bat zidaten zabaldu, eta altxorra neuretzako izan da. Ekin lagun bideari, santutxurekin ez da beldurrik. Hemengo gau ilunean, kantu zalaizeko gaur erronda dugu. Ta atzeko bostak aurkezten hasteko. Euki ditut zenbait txibato tarteko. Maialenta iraizki putxi baina kontuz, bi hauekin broma gutxi, giputxi eizuek ez utzi. Keba ez dugu engo bulinik, gero ez esan razista garenik. Mamma mia, Gipuzkolandia, ai, tan nibelandia. Mamma mia, Gipuzkolandia, ai, tan nibelandia. Ai, torzelaietan, barratzean lopeta. Ta gaur hemen
kaina eta bertsoa, joder, mutil kompletoa. Mamma mia, Kaina eta bertsoa, joder, mutil kompletoa. Euskal filologian, Urkizaren magia, Erasmus eingo dau kriston viajia. Mamma mia, Baionar arte, doa mundutik aparte. Mamma mia, Baionar arte, doa mundutik aparte. Eta zer esan, Aiker Mantzio Zuzarata, bihotzeko azenario, mutilonek zejario, Baionatik albera etorri, baina ze Pokemon mota dori. Mamma mia, iparraldetik, Dakar, nibela airetik. Mamma mia, iparraldetik, Dakar, nibela airetik. Ta bengo zamaitzeko, beste hitz batzuk tarteko. Benga, ordua dugu asteko. Mamma mia, gauaz dadila, aupa, animo kuadrilla. Mamma mia, gauaz dadila, aupa, animo kuadrilla. Larri nabil Maialen txibatu beharko. Gesto hau izaten du, eta oso guapo. Sobra. Gesto ondo egin duzu, baina ez zait aski. Jota du izena eta jotaz dabil askti. Jota delako hori ez aldugu letra. Bai ba hori xedegu, tan eindarrez betetan. Bueno, letra da eta Aragoiko dantza. Otra, no? Naparrora joan zaitez ez izan zalantza. Naparro aldean beraz aurkituko dut nik. Baita ez da konkistan ez hautzen ez du nik. Epa! Epa! Joan beharko nintzateke Lesaka aldera. Ono jatzazu egin soberan galdera. Tio. Nire pentsamendua zukoin hitzez jantzi. Epa! Iaia zure aita da Julian Jantzi! Ispilu aurrean jarri orduko, baditut mila problema, gizarte hontan eraikia da. Estereotipo eskema, eta nik ere
baina barrua zaindu ezazu. Da amonak duen lema, eta oroitu barnekoa da, norbait egiten duena. Norbait egiten duena. Botereraino iritsia da, EAJ alderdian, Espainian eren itxusamarrik dago populu erdian. Ahoa azkar ireki eta gezur pila alegian, kontuz ibili zentzunak adi eta zabalik begian. Beti beraien interesetan sortzen delako